Atzaldeon txorien zemu zauze, gaur goixin Santa Masetan egonez arrasaten, eta segitxuen ona, juergia utzi da honetorrenez txorienera. Bai, eta ikusten loteria estatzula tokau, zezu betorreza da, nire moduan. Loterixa egunero tokaten jasurekin zen. Ai. Ai, ama! Ze polita, gaur bakarri falteako hemen isartxo bat olan, amantalo honekin olan zuaitzen moten dugu hemen. Gezurra zan, ez. Bueno, loterixa igual gaur tokaten jatzu zuri bebai, ze gaur ingo itxut urdaiazpiko kroketa batzuk, eta horrekin... Loterixa espada urbil geratzen. Bai, kroketa zeini ez aizkio gustatzen, ni gustu daudala, bai. Altzatzeko eskua, hortik, kamaren bestetzean. Norbaiti beti egongo da, baina ez aukera hain zabala da kroketetan, hainbeste zapore daude. Bai, da gaurkoak urdaiazpikokoak da, aukiko daue gainera zapore oso potentia. Kontako zuzela dingoten. Bota bertxua. Lehen gurtukot gurina, eta gero irina txigortukot, urdaiazpiko botakot, eta esnia eta saldakin ingot bexamel bat. Hori osten utzikot, eta ingot bolatxuak, irina eta arrautzetik pasa, hogi birrendutik bai, frijitxu, eta gero gainen jarrikot lepapia edo urdaiazpiko zatitxo bat, gainetik. Baina gero erakutzikotzu bai, beste 2.0 errezeta. Bakit gaur 2.0a da errezetean beste aldaketa bat zukin biozula, baina gero nik bai, olako asmakizun bat egingot. Nik ez dut 2.0, nire da kroketa, beste kroketa mota bat, beste kroketa bat. Beste zapore bat. Hori da, ez da, hemen guk ez du ezerro betuko gaur. Hori da, kroketak. Alame, ekusten egonaz da, larrei jarri duzu. Ai, ez, Jan. Lehen, esan dute, ez gau gordin binauen. Paketi itxita eukina ba, nahi kaz esan dut. Lantaldeguak hemen hor bestaldean egon arte urruti, paketia hemen, eta ja zigarenean ja gradatzeko pres ginen orduan zabaldu dau. Bai, gaur ez nahi, lapurrik egotia, ze gaur ekarri dut, ja, hori ez, dana, neurtu, eta gainera, bakitzue kroketek, geroz eta urdaiazpiko geixau, geroz eta zapore geixau aukiko dauela. Azkenean, nik uste dut kroketak asmatu ziela, aprobetxatzeko soberakinak, soberakin desberdinak, baina hau urdaiazpikoa ez da soberakina, beraz, hau apropos jarri dugu. Hori platerean jarrita be, sarrera moduan patri, nik uste dut, edo no gustora jango luke, da? Bai, ez da. Azkenean, nik, askotan esaten duguna, ez, makaia egin duna lehen gunean, birrindu behar duzu esartu makaia honena. Kroketa batzuk egiteko ere, ez da behar, ez da ere, olako jabugo zoragarri, olako, ez da, iberiko zoragarri bat, normaltxoa horrekin ben moldatzen gara. Bai. Onakin iten baduzue? Onak aterako dira, noski. Bai, hori ardauakin bezala da, jendeak kosinatzen dago arduakin. Hori, jartzen botzazu, euro bateko horrek plastikozko kaxatan datozenak, txartu igual errezetia esgatzu batarako, ze osagai honak aukiko itxuzu. Baina, geroz eta ardo gozoa jarri, hobeto. Da, urdaiazpikoekin, bai, nik pentsatot, bai. Nina zor urteko ardauan, kosinatzeko beti urteko ardauan salia, baina urteko ardau on bat. Bai. Eta urteko ardau onak badaude, eta prezioz 3-4 eurotan bauzkazue desentiak, Nafarroan eta hemen, laguna batekin iziten nahiko riojitis daukagu, eta Nafarroan oso ardo onak dauzkagu, zoragarriak eta prezioan oso ondo da zen. Eta nik uste dut, arduan teorixa berdina jarraitzu bidala urdaiazpikuekin kroketetan, ez? Zuk, beti izaten da, zuk kosina biuzu ardo batekin, gero kosina baina ez, edan ingo zinula. Kosinatzen espazio zen. Eta urdaiazpikoekin berdin. Azkenean, erosi bizu urdaiazpikoa igual ez da honena, baina erosi bat jango zinula normalian. Horregatik indu ni jatearena, Probia zan. Derrigortu inberri zan naiz, ikusteko beraiek, noberak sukaldariak jango zutketen hori ba. Noski baiet, ziturreta, noski baiet. Zengo dio. Bueno, hau, esangotzut, lehen makiatzen egonaz, goizien, gaina, olako, grano batekin etorri nazta orduan, egin duzti hor, bota duzti makiaje pila bat aurpegixan, eta amaiakin ningula berbetan da, esan duzta, da gauzeko zino bizu da, kroketak. Eta esan duzta, eskin beti ataretzak txarto bexamela, da nik esan duzta, bitu, nire trukua, ez dakit truko bat dan, nik gaur neurrixan erdixa jarri dutzat, baina beti jartzeot litro bat esne, 100 gramo gurin, eta 100 gramo irin. Bat, hori da, gogoratzeko erreza, da nik hori da itzinoten trukua. Gaur, erdixa jarriot, 50 da 500 mililitro esne, baina bai, hori da, nire trukua edo. Holan, bexamelan testuria beti ona ataratzeko. Bai, hor, nahi baduzue gero lantzeko, 120 arteke botal diozuek egin, litroko, normalian kroketak egiteko,
hortik gora jendeak iten ditu, eta begi ziten dutenak, batzutan zuen, gaur ze finak eta zizkizu, gaur ze lodia, lodia da, agian, 150 gramo eta bota izkiola litroko, eta orduan geratzen dira, lantzeko oso erraza, baina jateko ez dira batere xamurrak. Egunekin, finak ateatzen dira jateko, egia da lan egiteko pixkat gehiago kostatzen dana, hor ondo ostuta badaude, eta jateko garaian, beti askoz xamurragoa dira, beti. Gero ikusiko zelan geratzen dan. Bai. Guk hemen, lehen garai batean, lehenengo kroketak egiten ziena, patatakin egiten zien, da hemen egin genuen, patata eta bakaiau kroketa batzuk egin genituen. Bakarrik, azaldu biot, hau, urdai espikuak erosi ditugula basati loditxotan. Nikin biotela da... Gero birrintzeko. Bai, birrintzeko da fin jarri. Bai, hori bakarrik. Hori, kroketan esaten nahi nintzela, egin genituela lehen garai batean patatakin egiten ziren, eta hemen ingen nuen errezeta hori, gaina oso erreza da, patatak egozi, eta gero, gu bakaiauak ingen duen, eta gero forma ematen beharreza da, berdina hartu, forma ematen diozue, patata egozia da, azkenean, eta nahi duzuen zaporeko urdai azpiko bota aldiozue, ero nahi duzuena. Gero, arrautzatik, irinetik, arrautzatik, eta hogi birrinduti pasa, eta frejitu, eta oso goxua geratzen dira, benetan, probatu. Orduan, norbait etxian badaukazue, esnekiei eta alergia dienei, hor daukazue aukera bat iteko, olako kroketa batzuk ezberdinak oso goxua diena, ni jandu du. Hau beixamela ja loditzen dabil, ez? Beixamela ez. Rusa, hori deitzen da teknikoki Rux. Rux. Ez Rusia, ez Rusia da. Ez, R-O-X. Hau berriz. Igoko. Bai. Eta urdai espikoa botako. Eta hau, hori ez, soberakinekin itxendan errezetia da. Orduan, etxetik aukitzen bozue, oiasko erre bat. Aldo zue, holan satitxu eskuekin, eta horrekin, kroketa batzukin, gaztakin, enleike bebai, hori. Arrotza gozixia bebe botatzen diote, honi asko. Lehenko gunean zuk esan zeinun, zure iobi esan? Bai. Zure iobiak jaten zauela... Oin eske jalea inda, eta, gaztanak egiten dizkio, porruan oso goxua, porrua erregozten duzue pila bat, eta porru zaporea, ni bintzat asko gustatzen zait, eta porru kroketa batzuk oso goxua dira, aukerak dauzkazue, edo zein, barrengorriena hartu, barrengorri batzuk, txampi batzuk salteatu, ero oinjoen kroketak, oinjoen kroketak die, mundial, gaina usaia botatzen dute, oinjoena, eta Patrik esaten da, oskaioa iriki, eta kroketak inaldie nahi da ana. Eta bi berziotan, bexamelakin, gero 19. mendean Frantzian, bexamela asmatu zuten, da bexamelanak dira ezagunenak, ero patatanak. Bai, eta ontsa emangotzuet, truko bat, beste truko bat, urdai espiko kroketak itxeko eta sapore asko eukitzeko, nik hemen daukat, esan duzuet 500 mililitro. Botako naula esne, baina izan bidie 350 esnianak eta 150 urdai espiko saldanak. Porru eta urdai espiko krema innauenian, ETB nahieran aldozu ikusi, innauen urdai espikoan salda etxekoa. Hau da, erositxakua. Naiz eta txuriolan egon, dauka urdai espikoan zapore dana. Orduan, honek emangotza, urdai espiko kroketei, zapore askozbe potentiagoa. Orduan, hau, nahastu ingo, bai salda, bai esnia, eta joango gara, bexamelai, badakizue, gutxinaka botatzen, eta berotzen. Gero, jendiak itxen dau, nik, interneten eta ikusi dut bidixo batzuk, nun jendiak zeitzen dauen esnia infusionatu, urdai espiko esurrakin edo urdai espiko zati batzukin, azkenean igual gauian jarri esnia berotzen. Urdai espiko zati batzukin, oskaioan utzi gabadanean, eta gero goizien kroketakin esne horrekin. Horrekin bai, nik ez da probau, Horre di saltzen da bizena, nik uste dut, horre merkea saltzen da bizena, ze urdai espiko zati bat topau artean barruan, ezinezko da, eta orduan ingo dituzte infusionatu, nik uste. Patrizianak da, nik uste dut dala, kroketa urdai espikoena da ez, da urdai espiko... Urdai espikoa kroketiakin. Kroketa pixkatekin, bai. Egia da, batzuk, saltzen dituzten batzuk, inoiz jan izan ditut horre, urte eguna ez da ginoen, da kroketakin ditut, da paketekoak, eta horrek merkeenak. Eta hartu, eta urdai espikoa zer egin diot, hola, nirak ez di, bita urdai espikoa da, ez, horrek infusionatu ingo dituzte hor da. Hori da trukua. Hori da trukua, ja. Eta bai, egisa esan, jendeak, nik egisa esan bai, gabonetan itxeitxu bakarrik kroketak, urtean ziar, jate dutenian, igual jatetzen baten, edo niramak itxeitxu nian, edo ez daukatu itxurarik urtean ziar kroketak jateko. Baina gabonetan be, jendeak eroste itxu injakuak, ze alferra emote dutza etxien itxia, eta pentsatzen dago jendeak, zaiak die itxeko, edo lan asko daukiera. Zaiak ez diez, ikusten duzu hau, bexamela askar itxen dela,
baina lana dauka igual orduak dira, ezta? Ez, eta ero azkenean, diela, hainbat, egin behar da, gero, ostu egin behar da, gero hartu eta forma eman behar zaie. Guk etxean egera aurreratzen juten da, ama lehenagotik juten da, eta itxen dituena da, egin da gero isosgailuan sartu. Hori bai, isosgailuan sartzeko kroketak, behin, ogi birrindutik eta pasatuta dauzkazuenean, hoberena da, bandeja zabal batean banaka, pixkate beraien artean tokia utzita, hartu eta holan isostu. Film plastikoarekin pixkate estali, eta isostu. Eta behin isostuta daudenean, golpe batzuk eman, pan, askatu denak, eta eroia poltzatan gorde. Eta orduan ez dute okupatzen. Eta baina behin askatuta, ze jendeak nik ikusi izan ditu taperretan, olako taperra handi batean, muntatuta pila bat jarri, eta erori geratzen da, dana bola bat egiten da, eta ero horrek askatzen erotuko zaite. Orduan, zabalik hartu, bandeja batean zabalik, isosgailuan sartu, isostuta daudenean, atera, eta orduan gero ja poltzatan, eta hor ja banaka, eta beti frijitu behar dituzunean, isostuta daudela frijitu behar dituzu, Hauek barazkia moduan daulakoak, ez da zetan desizostu behar. Hori da, nire amamak itxen dauena, nire itxan familixan amamaterek itxen dauena da, abenduan, gaur, ja hasiko zen oindala pare bat aste, da itxeitxu abendua ziratik, da gero isoskailuan sartu, ordan itxeitxu zapore desberdinetakoak. Itxeitxu txipiroianak, gazta urdinakin, urdai espikuanak, eta hori, gero lan aragi gizatuakin, eta itxeitxu soberakinekin, da oso gozuak. Orduan gabonetan aukitza itxugu, landesoiak, eta gero nire, horra nire gustokuenak, tigriak. Tigriak, eta ni joan nintzen getxora, bizitzera, han joan nintzen Portu Sarrera, taberna batera. Eta zauen rasino bat oran, tigriak. Eta tigriak getxon, die, muskuiluak tomate saltxakin. Tomate saltzakin bakarrik? Ni beti izan da frito hori tigreana beteta, gero ogi birrinduti pasata, eta frijitu, eta hori esen tigriak. Baina, getxo aldian, edo ez dakitan Bizkaiako kosta aldian, tigriak, muskuiak, tomateakin. Zuek, idatzi txorien abildua eitb.eusera, ze die zuetako tigriak. Euban, handuran galdien zen, mojojoiek tomatiegaz. Mojojoiak, bai. Guk, nik hori beza, enakixen zezan da, hori, mutiakin hasi nintzenean bizitzen da, esan zen, seguro zu gaurko sinatzeko da, arroza mojojoiekin da nintzen, hostixa izango da hori. Gaina gero mojojoia esaten zen duen, hartu eta erditxaz da. Arroza mojojoiekin oso gozua da. Bai, da holan, berakatzak, arroza da hori. Nik egiten dut etxean txirlakin egiten dudan moduan, muskuiluekin, mojojoiak. Berdin egiten dut, eta esango zoa, eta umeik gustatzen zaie, azkenean, muskuiluan helen oskola erabiltzen dute, goiara moduan, guko lan erakusten bitu, goiara moduan hartu behar da, eta txiki batzuk usten ditu, bereiek erabiltzeko, eta gustora. Bueno, ikusi dozu gatza estotzatela bota. Daukan urdai espiko guztiakin. Urdai espikoekin, zaporezko dauka. Orduan, bota dut azkenengo tandia, esnia da saldeakin, atarako jaratxo bat, probaukou, eta gazixa baldin badau, estotzau gatzik botako, bestela botakotza apurtxo bat, eta gero honen arabera, jendei gustatzen jako intxaur muskatua botatzea. Zu intxaur muskatuan salia galdetu notzu mehin da, etzara, kroketetan, ez dut izaten etxean. Izan ezkero eskura botatzen dio. Izan ezkero, baina nire etxean beti dago piperbeltza. Orduan piperbeltza botatzen dio. Eta oso gutxitan egiten dut. Orduan poto bat egukitean ez duan erabiltzen, ez dit balio. Izan ezkero, txorienen badaukat erabiltzen dut. Eta gustatzen zait. Baina ez daukadanez, etxean ez dut erabiltzen. Etxean azkenean aukeratu inbidi, ez daukau txukalde batzutan, ez daukau tokitxa danetarako, orduan, jendiak erosten dago espeziak da, nire lagunek bai, erosten dago espezia batzuk, eta hori, igual, etxera soiaz, eta ez bakotzu eskaia da, bai, oinala lagurte erosin hauen hemen poto bat, ez dakiz, horrek ez dauka zaporerik, ez dauka usaik, ez dauka ez. Gutxia dauka. Baina, eta gaur egun bakuzek guztien den gutxia, lehen jatetxe guztietan, eta taberna guztietan, zeuden hori, sarrerako moduan, surtidu, kroketa, fritoak esaten diana. Gaur egun inon ez da, hori ez da ikusten. Eta jenteak eskatzen zaben, baina da gauza bat. Hori, udalako, arrasateko udalako hausuan, apurtxo bat bai, ez da? Baina kitxe, Holan, eta intxaur muskatu apurtxo bat bai, botakotzat. Hori bai, intxaur muskatu. Arrasaten badau udala izeneko auzo bat, eta handau Uxarte izeneko jatetxe bat. Eserreko udalako piztinak, zema jente juten da? Nik enek izan, egun bizikletan pasan izan, eta kotxe pila bat handa, arrasateko laumatik aldetan. Zer, baina arrasatetik juten da jendia araño, udala araño, piztinara juten. Gure hauzu da. Bai, da horra juten gare. Eta, oso ondo da, han itxen daue plater bat,
frito bariatuak. Eta orduan, egoten da igual, mingaina, hola, negozitxa bexamelakin da frijituta, beste batzuk arrautze egozia, beste batzuk, otarraizka gabardinakin, eta, bueno, egoten di, kroketak, bai, baina gero, kroketaz aparte, beste gauza batzuk, eta oso gozua. Lehen, egiten dituen hemen, antzinako errezetak, liburuetatik eta taratakoak, ostegunetan izaten zen gaina hori bai, eta ostegun batean ningen duen, zuk esan duzuna, hori bilarroa deitzen dienak, oiaskoa, bexameletik pasata, mingaina, bexameletik pasata, solomoa, bexamel hori egin genuen, zan saldarekin egin da, esnearekin egin barran, dana saldarekin bakarrik, esnerik ez zegoen. Zan, zukin duzun ruksalen, irina gehi gurina, eta gero... Zuitzut txerria atzamar bat? Bai, txerria... Hau urote piztia. Oin piztu. Ikasi, da hau... Ez hau. Hau. Zenbate da? Aurra, suabe... Beratzira. Beratzi. Eta zerura. Jarraitu, ez abizen ez. Bueno, bilarrua hori iteko... Bai? Horrekin iten zan dana, saldarekin. Orduan geratzen zan, esan geratzen horrelako zuri, baina bai geratzen zan, gu paparroiek, gero ingen ituen, plantxan ingen ituen, gero pasatu genituen bexamel berezi hortatik, gero utzi hostutzen, gero irinetik, arrautzetik eta hori berrindotik pasa, eta kriston zaporia zeukaten. Hau, gure bexamela naia buruan daukago esan zapore berdina, baina oso gozua. Oso gozua. Ontsa ingotzut? Asmakizun bat. Beste truko bat emongo zuet, igual batzu emate dutze alferra kroketak eitxia. Orduan, kroketen ore hau gero osten utziko eta gero ingo bola tradizionalak. Baina lehenko nien ikusi nauen bibixo bat eta pertsona batek sartzei zitsun, bexamela geratzen jakon oso fin eta orduan sartzen zauen edalontzi batera eta gero bakitzu kroket hitzak, ez, frantziatik datorrenak, nahi dauz hau, kurruskari. Orduan hau gero, kurruskari egoteko, itxen zauen, gurina urtu, gero gurin horretan txigortzen zauen, ogi birrindua, eta jartzen zotzan gainetik. Holan, urdai espiko apurtxo batekin. Nik hau, osten dan bitartian, holan, ingoen asmakizun bat, eta berzelan ataraten dan. Orduan zerri mar, baina horrekin zerri mar da orduan? Ontsa, hau, hemen utzi. Bai, hori ostutzen da. Hori, hau ostutzen ez, hau, epel jango. Epel, bale. Epel jango. Hemen gero gurina urtuko, hor ogi birrindua txigortu, apurtxe bat, gero goitik jarri, eta hori koiarakin. Bakizu bideoetan ikusten dan ez da zetan inbea, probauko. Zukit ozta zuen, txoizo txokolate bokaiua probau da, ez da zu probauko. Bai, ez da probauko. Mutil. Baina, batek esango da, betikoa gozua egon bada, zertako ibiliko da. Betikoa gero probauko. Bai, hombre, horren dezietan gaude hemen bestaldean dauze... Aste honetan kejatzeko daude, gustora dabiz, aste honetan lanea ertorten die. Gora gabonak. Bai. Bueno. Guri, bintzak, ni gustatzen zikit, ni oso gabon salean iz. Bai, aprobetxain bida, bexamel, dana. Hombre, une gustatu danakin. Jak. Oso ondo. Jak, hau nire kontu. Oso ondo. Da hau, bexamelan saltzia hemen zabalduko, eta gero, zuk asadu zinun egun baten, bexamela itxen dozunean, da gero, oskaion sartu biozunean, ez, geruza bat, ez itxeko, geruza hori gero oso desagradablia da, ingo duguna da, plastikoaz bete. Baina plastikoa ez dugu holan gainetik jarriko. Plastikoa... Aizerik ez da egon behar bitzak jarten. Orduan, plastikoa... Garai batean zuek ikusiko zuten, hartzen dute baita jendeak gurin pixka bat, gurintako bat, gainetik pasa, eta itxezaiona da koipe pelikula bat gainean, ez? Koipe pelikula horrek ez du duzten haizearekin kontaktuan egotea gure bexamel hori, eta ez da geruza hori egiten. Eta hori egiten da, bexamelarekin, holako gozogile kremarekin baita ere, eta horrelako gauza guztien. Errexena, film zati bat jartzen duzue, Olaxe gainetik, ondo zapaldu. Ondo zapaldu, eta gero, bikain geratzen da. Holako, bueno, ez da, trukoa, baina jentea igual batzui, ez da, behitu, niti gertatzen zait geruza hori iten dala gainean. Bueno, holan ekidingo duzue, eta, bueno, film plastikoa batzuk ez bildurra daukate pelarekin o beroarekin ekutzea. Horre daukan temperatura eta holako sukaldeko plastikoa gaur egun hortako prestatu dago, tan lasai. Hau, aldamenen utziko gero sartuko horra eta bitartean ingo asmakizun hau. Probauko, lehenengo aldiz probauko. Bai, gaina, hemen daukago zigor iturria eta probatzeko erabiltzen dugula holan
Experimentu raro guzti. Bueno, ogi birrindua apur bat, txigortu ingo. Ingo zu, frigitzean ingo genuen, zuk frigitzen duzunean ogi birrindu hori, ez? Hori da. Eta aerobekoa, azkenean, bexamela, bakarrik berotuta doa. Egiten danean, zu kroketa egiten duzunean, barruka berotu egiten da, kanpokoa kruskari geratzen da, eta orduan berdina izango zen. Hori da. Bueno, konfiantza zeba aukaso. Izatik ez. Eta gero hau, bitu, honekin, bitu, aitorri eskatea bat? Ez, zibur. Bitu, erosten bauzu hau, hau da, azkenean txerrian demengo aldia, eta urdaiakin bakarrik urdaia ero. Hau, zelan da noso gozua, Patri? Zelan? Hartzen dozu hau, zein zuri batzuk, egozitako, zein zuri txuri batzuk, ederra. Gainean jarri, 1, 2, 3. Hartu, eta zure hile lehorgailua, ero hilea lehortzeko topera berua jarri, eta emon gainean holan. Hau urtzen juten da, eta egiten da, egiten di olako soineko zoragarri bat horri zainzuriari, eta geratzen da onduan holan pelikula film bat, eta hori jateko gero da, Bueno, gotzu etxeko lanak, holan ingostazo. Ikusgarri. Honi, betu, sopletiak enemongo batzegun holan, gainetik, txigortuko bendu nogia. Usten dira sopletiak enemoten? Ez, gero. Lehenengo proba holan nik esatetan moruan. Ez da fiaten nidaz. Artu. Niz ardezkak, ni gutxeo jango. Bueno, probauku hau, gero kroketak sartuko dutugu oskailuan, eta etorriko gara segitxuan bolak itxera. A ber, probau dezagun hau da, kroketak alferrentzako. Ez da gure kasua, Bitxo? Super honak, Nik burde izuztu hartu. Hauna, Txarrena da, ukibezula, edalontzi pila bat. Azkenean, 20 kroketa itxen baitxuzu, imagina usen bat edalontzi eukiko zuen. Segitxuan gatoz. Bueno, eta alferrik espotzu emoten kroketak itxia, oinguan ingo. Zigorrak lehen esan dozta badauela holan truko bat askarra huitzeko, baina, bueno, nik erakutziko zuet, azkenean beti etxean itxen duten bezala. Badauzolako lehen bebai, taldeko aitorre kontatu esko nola basauzen holan koiara berezi batzuk, guraiza batzuk moruen, hartzen zinula da, da holan forzezen, azabiz marrezkazu. Irin findua eta endosperman, edo zu kontau? Ez. Hona espetxetan oin horrena, esan da? Kroketa alperranak batek lantaldean esan duela hoiek ingo dituela berak etxean da. Hori burua etorri eta, horrekin egin nintzen, baina, zinaz, parkatu. Lasai. Orduan, kroketak badauza aukeri itxeko lan guraiza batekin, koiara batekin. Nik enoen sekula ikusi hori, Jendeak itxitxu bai holan bi koiarak. Nik eske beti eskuakin itzin da, beti holan eskuakin bildu, eta itxaitzuta da borobilak. Kroketak ez daude, borobilak, luzengak, ero karratuak. Bai, ez? Karratuak bai? Bai. Nik karratuak ez dut, probau ditzu, baina ez dakite itxen. Eta niri gustatzen gatoan txikitsuak. Orduan, lehengo bakitzue irina, gero arrautza, hemen zigorrekin jauena, oso ondo. Hau ja bai, nik koiaratik pasatzen dut, ez zikintzeko hainbeste. Bai, hau jatetxetan, sartzen ginenean da, goizian, lehengo gauzain behar izaten zana zan, gero, hogi berrindutek. Jartzen ginen lantaldea eta hilera bat, eta bat jute zan, ataratzen irinera, bestea bolak egiten, arrautzara bota, eta besteak egiten zuena zan arrautzatik atara, hogi birrindutik pasa eta atera. Eta irun artean, baina, garo, eskontza baterako. Olako tren bat, ez? Bai, tren bat, hori zan, kate bat. Katea ditzen, eta hori zan, azkenean, eskontza baterako, imerzen dituen eundaka kroketa. Orduan, lehenengo da behin, astean zehar, 2-3 egunetan. Horrek maukakin, ez? Horreak egiten? Ez, maukakin nik beba ikusi jo jendeak, zelan saltza ditxuten mauka baten, da hola joaten de pip. Maukakin baina, guk beti koiarakin. Pasako ez da beste bi koiara rautzarako. Sardezkakin atarako txoto, bale? Pero zan ikustuzu. Bai, ondo. Eta horre goten ginen, katean, kroketak ein. Eta egunean ez baziren saltzen, urrengo egunean, hogi berrinduti berriro pasa, eta... Bai, umeltxo geratzen dira beti. Orduan urrengo egunean, hogi berrinduti pasadatxo bat eman, eta garrantzitsua. Segia da hor beti kroketak eta frigitutako gauzak ez daukate fama honik, olioa txupatzen duela, hor ondo egiten baduzue, olioa, temperatura egokian hartuta eta
untzi bat non kroketa sartu eta ezareten buelta ematen ibili behar, ze jendeak sartaginean egiten du normale. Botatzen du geruza bat, eta aurrena alde bat egiten dio, gero buelta ematen dio, eta bigarren aldea. Berezin bidana da, estalik goraino, ez? Lapiko bat, olioarekin, zuk imaginatu, hau izango zen, freidora bat, jatetxetan dauten dana, zer egiten dute hor? Sartu jatemen kilima. Ez que ontsa dauko dolan eskua da... Honekin ez. Jeje. Hor? Fortio? Ya está. Oiga, bebi bat! Bueno, orduan... Ez que horan daukotzu nian eskua, ja... Azkenean, hori, imar duzuena, kroketa sartzen duzunean, beroak leku guztietatik, eta olio beroak leku guztietatik ematea. Ez ibili behar izatea, buelta ematen. Eta horrela, egiten duzuena, azkarrago, olioa, ze azkenean, neurri berdina gastatzen da, ze bezetara olioa botatzen jun beharko duzu, ze azkenean nahi ez, kroketa beti olio pixkat hartzen du, ero ateratzean beti olioa kanpora joaten da, eta betetzen jun behar zarete, eta honena da, 170-180 gradu inguru, 180, ni 180ko naiz, eta gero, ondo estalita. Sartu, eta beroa dagoenean, noski, beti beroa dagoenean olioa, sartu, eta, tokatzen korritzen direnean, atera, eta beti, sukaldeko paper gainera. Eta eroia, zerbitzatu. Hori da, azkenean trukoan ni, hori ez, konta dutzen makiatzen nabien da hori ez amaiakin, kroketei buruz berbaitzen, da berak esan sortzen, berak esan dozta, beti apurtzakakola kroketak. Narik esan sortzen, ez dakit, igual olixua beroegi jartzen dozu edo? Baina aukeran beroa hobea da, hotza baino. Baina orduan segatxik apurtzen di batzutan kroketiek, ez? Hotzegia apurtu dagoelako, bexamela berotu iten da, eskenean kroketak hori da, bexamela barrutik berotu iten danean, hori da, sumendi bat bezala. Azkenean bidea bilatzen du ateratzeko kanpora. Atako entzut, plater bat atera gaur. Sumendi bat bezala, ez? Eta leku ematik atera iten da, eta hor beti pitxadura aurkitzen du, eta hortik atera iten da. Sua fuerte badau, gorritu ingo da kanpotik, barrukoa berotu ingo da, baina ez da berotuko gehiegi kanpora ateratzeko moduan, ez? Eta, nik uste dut temperatura askok hotzegi egiten dituztelako. Eta gero, orea oso fina atera bazaio, normalean erresa bizaten da kanpora ateratzea. Osa, horregatik izaten da. Bai, gehien bat, holako nik uste dut hori izango zala. Kroketek ez daukie ospe honaz azkenean da, irin findua, da frigituta, da gauza bat igual, esaten dagoela ez dala oso osasuntxua. Baina hau bai, enleike osasuntxua ez. Azkenean, ogi birrindua badau, ogi integralana, badau zirinak integralak dienak, igual ez jatzu, zure amamanako bezalakoak atarako, baina bai, enleike berzino osasuntxua hua. Baina nik pentsatzen dut, noixian behin jaten bai itxuzu. Baina kroketak egunero jaten dut, Patri. Hori pentsatzen dut, orduan, noixian behin jan itxuzu bakarrik, igual gabonetan, edo astebururen baten, edo pintxopotien, ez? Pintxopotien be bai, pintxo moruan atalaten da ostegunetan. Beraz, noixian behin jan bihar badozu, nik jango nauen, dien moruen. Bai, eta garrantzitsua, olioakin lehen ez dugu nezan. Guri nun izan zan, uste, Alberto, Mexiko nerzein nun izan zan, aeroportu baten, esaten da, fritanga usaia. Fritanga, hori, olio hori da, desatze gina da, olioa, erabili, Cancunen, bai, Cancun, jun eta kun. Ez da hortik, ez dakit zer da, zaira sarri daukan. Baina, egia da, olioa, etxean baldin badukazu ere, olioa erriten da, eta heltzen da momentua frigitzean, olioa aldatu inbar dela, ez? Orduan, olioa hartu, bota, baina bota behar duzu ontzi egokietan, olioa berziklatzekoetan, eta aldatu, ez dakit, 3-4 aldiz ero frigitu zerbait horre, ero ikusten duzunean, segun zer frigitzen duzuen, segia da kroketak eta horrelako gauzak egiten dituzunean, ogi birrindua apurrak eta hortik geratzen dira, orduan gehiago zikintzen du, baina olioa mesez aldatu. Ze usai hori, inoiz portalen baten sartu, lagun baten etxera joan, eta portal guztian usai hori, olio erre 8-10 aldiz erabili dutena esatu. Niri hori eskat pape guztetan. Ez. Eta hori, eta kroketak, lantzien behin.
Eta horre ere badaude taberna batzuk beraie fama daukatenak. Ez dakit nungo kroketa probatu behar dituzula eta ez da izer da. Ja, ni beti pentsatzen dut, etxekuak onena diela, ez etxekuak, baina bakoitzak bere etxekuak geixen gustatzen dakena diela. Beti. Ez dakit, ni beti esatu denean, tortilla, dibidez, tortilla. Ez dakiz eta tabernakoa, ona dau, gozua dau. Baina onena, amatxona. Edo kroketak, ez dakiz eta tabernakoak, ona dauz, baina onena, zuk etxekin dako edo amama joanitanak. Baina, hau zapaian, zaporeak eta beste gauzatzu, sentimendua sartzen dira hortartean, eta oroitzapenak, eta etxekoa disko gorrean da. Azkenean, askotan probatu duzun gauza bada, eta... Hombre. Baina nik esaten nuena, Patri, hemendik etorkizun baten, gaur egungo, gure adinekoak amama, aitiki izaten garenean, gure errezetan nola ateratzen diren. Bai. Gure horreitzapen hori daukaten, nire amamanak, igual zure amama oso zukadari txarra zan. Ez, nire amamak bixak baina oso onak. Gure ondorengoek, zer esango dut. Beitu, ze pentsatzen gatzu zigor, hau bukatzen badot, apur bat dana garbitzu, eta segitxuen gatoz frigitzen. Bale. Bigai. Eta hoin, momenturik garrantzitsuena. Frigitzia, igual, koiari hemen jarrikot. Soa. Beitu. Da jaungo gara, poliki, kroketak, rebelde dauz, ala, Patri? Bai, rebelde dauz, estalin bioz, buelta eman, igual sardezka bat biot, oso kurruskari ez geratzeko. Kontuz, zukaldariak utxuta gauz, kare, erretzen, zeba. Olixo honei gustatzen gako dantzan ibiltzia. Beraz, bestela ez dara baina, berdin da. Ja, urbilen ikusi dutena, basabien olixoa dantza egiten da urduri jarrinaz. Ingo beste baten. Hemen, frigitzen, egon ginen olako, enpresa handi baten asko frigitzen zara, eta arrautzak eta tokatzen zanean frigitzea, arrautzak izu salto egiten da biela pila, eta arrautzak frigitzen. Eta juten ginen, olako mangito berezi batzuekin, guante lodi batzuk. Benetan? Ematen ginen, gerrera juten ginen, punto, zein behar duzu, arrautza frigitu. Karo, frigitu behar dituzunean, 500 arrautza, azkenean arrek salto egiten du nahi eta nahi. Eta zegoen baten bora bintzean kraskatzen, eta beste batan, fra. Eta bestela, erredurak, esan broma, erredura potenteak egonan ziren, da, borraetik. Ondo estalita juten ginen badezpada. Bai. Hemen ja gabitz. Kroketak. Hor bado txiste bat, ez? Martziano bat etxera iristen bazaizu, zer egingo zenuke? Kroketak. Mundu guztiari gustatzen dizkira. Ia mundu guztiari. Nik gustat mundu guztiari. Zapore bat edo beste. Azkenean, baina hongo da gente, zaiola, testura hori, eagoan hartu eta zerbait biguna jate zaiona gustatzen. Ero, ogi birrinduan kurruskaderi puntu hori ez zaiona gustatzen. Edo, ez dakizet. Beti dago jentea, denako haitik gauza, ero beste zaiona gustatzen. Bai. Orduan, hor, bakoitzak. Igual eskatuko zut beste platertxo bat, badagolan urdin ilun bat. Zuruk hau jarri bat, hau gustatzen zaizu zelako da. Eta, gaina bitu hori, toki askotan iten da, hartu olio pixka bat, eta honek ematen dio olako brillo, dizdira bat. Dizdira, txak. Eta mentxe. Hemen jarriko? Bai. Vale. Perfecto. Eta orduan, hasiko gara gure platertxua jartzen. Nik hemen jarriot, ez da lepapia, baina zuek jarri zeike da urdaia. Baina, aukeratu dut, bazkean koipea asko daukan urdai bat, gero gainetik jartzeko, da horran aukiko dau urdaia azpiko saldian saporia. Aukiko dau urdaia azpikoan saldia, aukiko dau lepapian saldia, lepapian saporia, jarriko erdixa, holaxe, ekarri oso, venga, jarri zo. Apurtxo bakarrik, Bai. Epene du ingo dut bakarrik. Baina hola, kresta antzekoa jarriko. Ze honak. Ze gangatu da itortxoa, gustatzen etxo. Poli txak, Ni berdegabe bejan aldut, Venga, putxo bat. Dauntxe, jatetxetan eta jartzen da bolan puntatxo bat. Ni dakidan bat azarratuko doin. Bueno. Ales, lasei. Ez da bere rosetiota. Azte, beretzako. Urrengo kroketa beretzako. Hori da. Honek irurak argazkirako da, nik uste dut zuketanik bukatuko itxugula.
Berez, kontuz gure txorinetarrei aurkeztu bitxut, gure Urdaiazpiko kroketak. Iepa. Oin bai. Hau bai, hau mokaguko da. Bitxia, Urdaiazpiko zaporia daukate. Enuke esango nik, Zergatikote da. Zergatikote. Eta Urdaiazpiko ahoz zapore zoragarri bat daukagula, orain, horrelako zerbait ezberdina eta kroketak Patrik esaten zaren alen, ez? Edo zeren agin aldirena baguk hori ingo du. Txokolate kroketa batzuk. Nola ingo ditu txokolate kroketak? Ez dakitonak, ezberdina. Hijo, originalak. Gozo saleentzako. Bexamel bat ingo du, hortarako urtuko dugu gurina azukrearekin, irina botako diogu, eta esne berua botatzen jungo da, eta bexamel normal bat ingo du. Bexamel horri gero txokolatea gehituko diogu, urtuko dugu txokolatea, eta ostutzen utziko dugu. Gero, atalak atera, pasatuko ditugu irinetik, arrautzatik, eta galleta eta koko birrindutik. Ogi birrindutik ere pasa alda, baina nik uste dut galletak eta koko birrinduarekin ezberdina geratuko. Eta listo, frejitu, eta ezer gabe, hauek mokagun jateko. Baina, hurrengo baten, galletak eta kokua biharrian, badauz, kokosko galleta batzuk. Ez, txorienen oso ospetsua die. Bai, baina horiek kaferako hartzen ditugu. Hori ditugu kaferako, bai, berezia dira, eta horrek kutxuna ditugu, eta horiek kaferako. Ondo. Kroketa baten, sekretua lehen ez dugu esan. Sekretu on bat eta garrantzitsua oso krematxua atatzeko, batzuk egiten dutena da, erdia esnea behiana edo denalakoa, eta beste erdia esne gaina. Orduan krematxua gatako zaiku. Ardi esnearekin, koipe gehiago dukanez, oso krematxuak. Beritan, ni jandituan kroketa gozoenak, ardi esnearekin indakoa dira. Nik ez ditxu proba, baina irakurri ditute, sukaldaritza liburutan eta ardi esneakin. Ardi esneanak die oso goxuak. Eta, horrekin, azkenean da, zerbait krematxu guztia, ez? Baina, zuen gustura. Eta txokolatezkoa nahi baitzu zuen, gaur erakutziko izu, nolai. Esnea berotzen, zigorrek, bixamela, 15 urte zen Euskanean horrela erakutzi zidaten egiten, da nik jarraitzen du. Batzuk ez da, ni hotzakin, ni dena hotzakin hasi edatik, ni beruakin ikasi nuen, eta horrela egiten ditut. Azkenean, oitxura kontua da, ez da? Oitxura. Eta lehen, harritxu duztana da, gero berrizkondakoate historia, makillatzen egon gara da, kroketei buruz gabizen berbaitzen da, zigorrak esan dau. Nik gaur ingoitxut txokolatezko kroketak. Eta zauzen bai, esti bai amaia da, bixak, zaukien txokolatezko kroketak probau da, nik pentsatzen. Nik pentsatzen gauzatzara gauzatoran, ez arraru, baina originala da... Jaute batzuk bada, nik ez goratzen noiz izan zen, gaina goratzen ez da, jatetxe batek gero atera zituela, eta danak orduen esan gainu, eta tontakeri bada, benetan ez dauka modu ezberdina daude itekoa, baina, eta orduan original, baina gaur egun nik uste jende askok hor, probatuko zituela inoiz, Niko indara pila bat urte, igual Bilbora jo nintzen bizitzera 2008 izan edo, probau nitxun San Franciscoko Agape jatetxian Bilbon, eta hor ataratzen zituzten txokolatezko kroketak mandarina izoskisakin. Eta oso gozuak, bai. Eta aki, super originalak pentsau gaten. Bai. Hemen, gurina, azukrea, ezberdintasuna, lehen Patrekin dauena, azukrea bota diogu, txokolate beltza erabiliko dugu, orduan bagizu txokolate beltza gaina hartu dute 1,75 kakaoa daukana, mingotzagoa da, eta azukre toke bat eman nahi dionez, 50 gramo azukre bota dizkiote hemen. Hori da kirol edixei eta gustatzen jakena, ez? Esaten dago, txokolatiak badaukala oxido nitrikoa, eta hori dala ona, hori kirol edixen dako dagoelan, txokolate atal bat edo bi, eta izan bidala, hori portzentai haundixa daukana, 75, 80. Nik esan, txokolatea gustatzen zaio nahi, nik uste txokolate beltza nahiago duela. Egia da, gehien kontsumitzen dana, esneduna dela, uneko 80 usteote esneduna hartzen dena, txokolatea gustatzen zaio nahi beltza behar du. Zizut esaten uneko 80 bat, agian fuerte iruditzen zaigula. Baina uneko 60 eta 80 bitartean, ni
65 zegoen gehiago, baina... 85, niri gustatzen gal 85koak, baina, bueno, nit danak gustatzen gal, basek. Baina etxien normalien 85koak egutzen dut, eta hori. Atal bat edo baina badau, marka batzun txokolateak izaten dira atalak, alako ondixak. Hori da! Osa, zeatan da igual, txokolate tableta lanien igual 6 atal bakarrik, zetorten dira 6 luzenga da haundi. Da orduan hori apur bat trampa da, ze behitxu zelako txokolate atal txikitsu bat dauzka. Dauz, atalak, dauz, atal honek, eta atalak. Orduan ez da berdina, bat edo bi olakuek edo bat edo bi, Bagu gara normalean atal handikoak, atal bat, medikoak esan zion, atal bat baskaldu eta gero, bale, oso ondo, atal handien abiatzera. Hori nire lau batek egiten zuen, jarri zioten regimenean, da jarri zioten, arratzaldetan, fruta pieza bat, jan behar zuela, claro, jaten zuen, meloi bat, angurri bat, hartu, olako anana bat, pieza bat, zan? Bai, pieza bat, zan. Eso. Beste batek hartu duzaren, olan mugurdi bat txiki bat, Hori da, hori izan zen, bi estremo, daude hori jendea, eramaten duena dena, eta, bueno, honekin berdin. Bakitzu, igual, txokolatia bukatzen dala 2050 urtien. Hori badau teoria bat, ez, Osa, mundua bukatuko da 2050 Ba, igual dena bai, ez dakit. Goiezen erritmoan, igual dena bukatzen da, bai. Baina, bueno, konspiranoikoak ezin gara izan. Eta bai, baina esaten da, kristoneko lehortiak dauzela kakao landatan, kakao landatzen dan eremutan, eta horrek ingo dauela, kakaoan produkzioa, geroz eta txikixaua izatea, eta igual desagertzea 2050 edo, askoz bekar ez dixaba izatea. Zuk, imaginatzen da mundu bat txokolate barik? Nik kosta bingo jaten, Hombre, argi da, atarako dutela olako hibridoen bat edo zerbait asmatuko dute. Bat beti egongo da. Baina, bueno, gero horri zein dugu guzarrak arenean, aizu txokolatea esen duten ezagutu. Baina hartzen duzu hori eta ez da gizan. Hori hotxe, gabonak, gabonetan gauzela horrek lehenik angulak eta ez zaten zaben, ez? Angulak lehen, etxietan eta jaten ziren, lehen igual txarrixei eta hortuetan ematen jaken jateko, zezan, gauza bat, zan merkia, jendiak etzaukon horak luxusko kontzeptua. Ez, angulekin. Baina hori izokinakin ere pasazan, patre, izokinalen... Izokinakin bebai? Izokinalen hemen, hemen izuten... Hor, bidasoako trena egon zienien eiken, langileek exigitzen zuten kontratuan astean 3-4 egun baino gehiagotan izokina ez jatea. Kokoteraino zeudelako, bestela egunero jarriko zietelako. Eta gaur egun, izokina behira ze presiotan, eta baina 6 izokin jaten du. Lehen garai bat, izokina izango zen, basatia eta ona. Gaur egun jaten dugu, hasitako, astegietako izokina, eta presioa da, daukana, ez da merkea. Eta kontxiratzen da, hori ez, luxusko produktua. Bai, hori da. Bueno, txokolatea txikituta, bexamelera bota, gatza gero botako diogu gaz puntuan, ez du jarriko. Hori azukre puntua igual izango da. Baina, gatz pixkat... Bai, txokolatea beti botetan jako ez da. Gatzak ez dira kalterik egin. Eta oin, urtuko dugu hemen, eta oin txokolate usaina ja, kaientzen da denen gainetik. Txokolate bexamela. Bai, eta honekin, betxo, egun baten honitzen pentsatzen, eikia holako lasaina antzeko bat, gozoa, lasaina gozo bat, eta xaflak azkenean, pastan xaflak erabilia dituzu, pastan xaflak neutroak dira. Eta eikia betegarria izatea, ez dakit, frutakin ero danalakoa. Eta gero, bexamel moduan, horrelako bexamel batekin. Ezkenean, arroz esnia itxen dugu da, arrozak besta ez dauka zaporerik, da ematen duzagu gozo puntua arroz esniakin, da gero, papaiakin gazixa. Orduan, pastiakin bebai, igual ez dago itxureriko lan itxeko, baina, bueno, ingeike txorien enolako... Bai. Gonton pastarekin, Eolako zerbaitek. Etxeko lanen zerrendara gehitzen dugu. Beste da gehiago. Bale, hau, esan dakoa. Horrela, behin urtu zaigunean, lehen Patrekin duena. Beste ontzi batetara atera, plastikoarekin bildu, eta hau izango zen. Eta gu badaukago ja, etxean aurreatu duena. Horreti daukotzuta hau? Hau, eguntzuko gorezkin batean. Eta hemen daukagu, bolak egiteko prest. Zein bar dugu oin? Bueno, hemen ja, irina badaukagu, arrautza badaukagu, falta zaigu, koko birrindua eta gaieta nasketa. Hortarako gaietak bertara bota, nahi dituzuen gaietak, hemen ez dizuet esango, ez dakiz ze motatako gaietak. Honek, kanela eta daukienak horrek. Hauek nik gustatzen zaigu, etxean hauek izaten ditut, eta nik hauekin oso ondo. Eta holako plater sakontxo bat, Patri, atratzen badiuzu. Noski baietz. Hau, listo.
Eta oin, balen, ina da, bakarrik gaietatik pasa, eta hogi birrinduakin be txokolateskoak egiten dira, Eta holan, itxen badu hotzian, hau, gaietatik pasau, izango zen olako trufa batzuk edo? Ze hau ez da kozina hau ez, edo bai? Hau ez, hau. Ez hau, ez da zetan kozinatu biharrik, ez? Hori janaldo, hori, baina... Hau sartzen bozuen mendik, ba, olako... Bueno, bai, hori, a ber, hori, hartutako ez bada esan, nik esan dut da, bueno, ni laguman proposamen bezala. Patri, ni laguman euken, kroketak egin egoten ginenean, masa jaten juten zan. Bai, ni bai zure lagunean taldekuen ez. Baina hotza da, bizkotxuak itxen dutenean, edo bexamara itxen duten bakoitzean, dana, ez dakit, gordinik da. Hotza ni ez da gauza batek gehiagi gustatzen zera. Orduan, hau, beste platertxo bat, mesedez. Noski baietz, zelako gurosu? Zapal, da, ateratzeko egin da dauzkadanak. Ok. Hau, berotzen jarriko tolioa, pixkat gehiago, eta frigitzen jungoa. Oin, prozedua berdina izango da. Hau? Onatara, usondo. Nik egiten duana da, guk egiten duena. Hola, no atera. Bai, koiararekin. Koiara batekin, bi vuelta. Bitu, hau erresa da, ez dozu eskuak hainbeste zikindu bien dien bueno, ni zikintze doaz, Baina ez hainbeste. Hartu, eta gero hortik, pasatuko du koko birrindu eta gaietatik, eta jungoa ona ateratzen. Eta gero ikusiko gaituzue beraiek frigitzen, eta dastatzen. Ama, ja, zata hori atatzen danean da, txokolatea kanpora ateratzen hasi dala. Josako forma politxan ereak zien artizaba, baina honek, die borobil-borobilak, honek dendakoak ematen dabe, Borobil, ez, baina jo, ematen dabe denda baten erositxakoak, oso politxan. Txorieneko dendan. Dotoriak. Bueno, hori ez esan bestela, inkarguak sartuko jatzontxe. Pasatitu hemendik, irinetik, arrautzatik eta gero gure nahazketatik, orain Patricia jarriko izkit maonesa gabe, hor polipolita. Maonesa bai, aukitzen bat olak kakau krema bat gainetik, tik, holan puntatxo bat, ondo geratuko zen, Edo zerekin. Eta ikusi duzue, zer esan, azkenean, bueno, beste modu bat, kroketa jatekoa, zerbait originala, eta aukera daukazuena, zuei, hori bai, hau posteren atara, ez atara naztuta bestekin batea, zezu pentsa hor, makaia buena jaten bat, eta horrengo txokolatezkoa. Kantuan jarriko zaitue. Bueno, let's go. Bukatzeko, hemen dauzkazue gure txokolate kroketak. Patricia, mesez. A ver, apurtuko itxut. Ui, bitxut. Horrekin kontuz, txabar. Zonak. Txokolatea beti hona, bate. Ematen dagoenek txurrerixako txurruak txokolatesku edienak. Horren zaporiak super gozuak. Erraza eta goxua. Eskerrik asko lagunok horregotearren. Eta bihar, aste berezioni bukara emango dugu. Beraz, etorri gurekin, ondo izan. Agur.